Eta ez zuten izan arazorik, zera itzuli zirenean, horiek ez, zure egitemanak? Gure auzokoak, bai, auzokoak adibidez alberditarrak, badakit etxera etorri eta gero, etxean beste batzuk aurkitu zituztela, eta lehendik ere euren etxea izandakoa barriro erosi behar izan zutela. Ama kontatu zidan, bera bialdu zuela, Osaba Izekoren etxe batetara, hango auzokoak, esplikatu zitzaien zer gertatzen zitzaien. Dirua behar zutela, barriro erosi ahal izateko euren etxea zena. Hor bat esplikatu hori barriro erosi ahal izatea? Bai, euren baserria zen. Norbaitek, politika arrazoiengatik kendu zien etxea. Eta berriz sartu nahi baldin bazuten, ordaindu egin behar izan zuten. Ez zeukaten etxerik, ez zeukaten dirurik, eta Osaba Izeko batzueri eskatu zien dirua berrerosteko euren baserria. Hortara, diru hori edo gestio hori egitera nire aman eskatoa edo sasoikoa, baina joan zen. Nire amak zenbat urtekiko zituen gerra denboran. 24 zen, beraz 14 urte, 13, olakoren bat. Badakit hori egin zela. Gertatzen da, baserri horretako gizonezkoa, pena de muertearekin egondakoa zela, eta bere emaztea, etxe horretako emakumea, neskame egondakoa zela, Bilbon obispoaren etxean eta obispoaren bitartez lortu ahal izan zutela bere senarra hiltzetik libratzea. Nor da gizoni? Orain hilda dago, baina Agustin Ibarra, Agustin Alberdi deitzen zen, bai. Eta emakumea Juanita Iza. Bai, hilda daudik. Pena de muerterekin egon zena Agustin Alberdi. Agustin Alberdi zen, bai.